krisi handi batean gaudela, eta oro har krisi hori ukatzen pasatzen dugula denbora handi bat. Alde batetik krisia da demografikoa, euskal kultura ia da euskal kulturan ari direnen eta oso gertukoen aktibidade bat, ez? Eta hori da aldea beste kultura batzuekin, ez? Gaurkoz irakurzale bat euskaraz elikatuko balitz, nik uste dut bizitxaropen izango lukela 18 urte. Egia da bere haur literaturako zikloa oso aberatsa daukala, oso ederra, zaindua, ekimen handia daude. Gazte literaturan jazten dira oso arazo larriak. Heriotz tasa handiko liburugintza bat daukagu, ez? Azten direnak aurre literaturan zenbat bukatzen dute helduen literaturan. Eta horietako asko irakurle izango dira eta euskaldun izango dira, baina izango dira gazteleraz eta frantsesez. Ez baldin badago politika nazional bat, publikoa, pentsa dezakegu nola jarri izen sexiago bat, ez da egongo inolako aldaketarik. Administrazioak eta baita ere herri mugimenduak, gaur egun gobernantza esaten den kontzeptu horren baitan, edo, adosten dute plan bat, eta plan jarri nahi duzun izena eta nahi duzun abizenarekin, edo bestela, sorkuntza dena, ez du ondoren transmisiorik. Pasatu gara, lehen edoik esaten zen bezala, ezta, bere belaunaldian bazegoen tintin bilduma osoa, bazegoen literatura universalaren hasierako, eta ondoren eman zituen titulo fantastikoak, Berlin Alexanderplatz irakurri dugu euskaraz, edo aukera izan dugu, zer dakit nik, Manhattan Transfer irakurtzeko euskaraz bilduma horri esker. Horratzean egon ziren pertsonak, edo pertsona horiek egin zuten lan bikaina, ezinbestekoa. Non dago bilduma hori? Ez egin da. Eta ordez ez dago ezer. Eta okerrena da, administrazioak ez duela, baina beste inork ez da ere, ez dago agenterik, inondik inora ere, modu, ez dakit, kooperatibo batean zerbait planteatzeko gauza denik. Hau da dramatikoa, Hau, 1000 modu eta hitz suabeagoekin esan dezakegu, baina gure egoeraren krisiaren ez dakit ezaugarria da.